Arratsalde on deizuela koronavirusa edo COVID-19 gaitza geraraztea ezinezkoa izango da, baina edapena moteldu dadin neurri zorrotzak hartzea beharrezkoa daia da gurean. Hirugarren koronavirus kasua Euskadi. Hainbat tabernarik eta dendarik ixteko erabakia hartu dute, eskola presentzialik gabe, parkeak eziz inguratuta, zaharren egoitzetan bizitak mugatuta edo debekatuta eta epaiketak bertan bera utzi dituzte. Prebentzio neurririk eraginkorrena eskuak etengabe jaboiarekin garbitzea dela esan du behin eta berriz Murga sailburuak. Jendea supermerkatuetan pilatu da gaur gehien, naiz eta behin birritan azpimarratu diguten, ez dela jaki edo oinarrizkorik faltako. Lehen olatu hori, pandemiaren sarrera eta lehengo erreakzioak. Egia esan, hor nik esango nuke hasieran badagoela horrelako lehen ezin sinestuzko erreakzio bat, hau benetan gertatzen ari den zerbait ote den edo hainbestetan ikusi ditugun fikzio horietako beste bat den. Gero ja, hasiko gerala ikusten, berehala, pandemia osoan zehar nabarmendu diren jarrera batzuk eta ez direnak hor sortzen, baizik eta aurretik datozenak, baina hor indartuta gertatuko direnak. Eta hor nabarmenetako bat esango nuke da individualismoa. Individualismoa da azkenengo hamarkadetan gure gizartean areagotzen ari den jokamolde bat, eta esango nuke pandemia honek hori indartu edo kasu batzutan azaleratu egiten duela. Heriotzak azken batean bakarrik zenbakitan ikusten ditugunean zenbaki hutsean oso hotzak gertatzen dira eta ez digute zuzenean horren beste eragiten edo errezago begiratzen dugu beste alde batera. Guk gure terrazatxoan, gure garagardoa maskarilla gabe, gure lagun minarekin hartzeko aukera daukagun bitartean, beste guztiari ez ikusiarena egiten diogu. Ni izan lehenengo kasua, Ibarren da, Mendaron be ospitalian lehena izan sartzen. Gero ja 4 egunetara uste dut sartu zela bigarrena. Martxoak 6 hasi nintzen sintomekin, baina oraindik ez zegoen ezer. Orduan ibili nintzen aste osoa medikua bueltaka, ingresauta 2 egun, baina etxera bialdu ninduten, eta oso aste oso txarra. Eta ja ostegunian Mendaron proba inzeste, positibo eman nun, eta ostiralian ja bialdu zuzten ona ambulantzia etxera, eta ja ingresatzera. Etxetiko lan eta ikasketa horri dagokionez, danetarik dago. Kaltelatzea izan dena hainbatentzat, eta nik uste dut hezkuntza alorrean atzerakada handia izan da. Falta delako, distantziarako ikasketa horretan falta delako etengabeko feedback hori, kontraste hori irakasleak behar duena ikasleekin jakiteko nirekin datozen tren honetan edo aurreko geltokian geratu zaizkit erdiak, ezta. Netako gaurren izan zen, familia ez ikustia, egin bat, lagunak bebai faltan zomaten ditxuan, eta klaseak bebai pizka zailagoak ziren, azkenean ez da berdin etxetik anin edo klasera joan. Eta azkenean klasean ikastera zez baina bebai harremanak ikitzen dituz lagunekin edo gelakoekin, gelako ikasteekin bebai, eta azkenean hori bebai gogorra esan berdina etxetik anin edo klasean egon. Lan munduari dagokionez, badaude lan batzuk ezinezkoa dutenak, etxetik lan egitea, baina beste lan batzutan hori posible da, eta posible den kasuetan iruditzen zait interesgarria dela. Facebookian ikusi neban anuntzio bat, gurutze gorriak voluntarisuak eskatzen zebala, eta justo momentu horretan lan ezin neban ezein, eta etxean egon bian itzanez, esan neban, ze aukera ona, herria laguntzeko eta behar duten pertsonei laguntzeko. Niretzako gogorrena izan da ikustia aitona amona bakarrik hiltzea. Zuk eskua ematen dutzazu eta ez dago ez da bere familiarrak ez da zer. Maite duten inor. Kenean guk egunero etortzen ginen, eta etortzen ginen eta ez jaikigun zer aurkitu biako garen. Zenbat aitona amona atzoko tokiak jarritzen zuten eta zentzuk ez.
Hasieran bazegoen beldur punto hori, osea, eskartzen zuten pila bat guk egindakua, egindako favoriak eta egindako lana, baina nik notatzen neban, beldur hori. Txian joten zendun atia eta 2 metrotara itxaroten zendun, bada espada, zu babesteko eta baita beste pertsona bai babesteko. Hasiera baten eskolara voltatzea oso arraro izan zen, ze azkenean oso desberdina zen nola utzi genuen eskola eta nola voltau garan. Oso arraro zen hasiera baten ezin zinala lagunekin egon, patioetan adibidez guri separatzen ziguten dan hori, orduan arraro zen, ze azkenean ezin zinan egon dual betiko lagunekin egoten zinania patioan. Ikusten dut jende askok gaztei botatzen diela orain repunteen eta kasuak gora berriro joataren errua gaztei botatzen dietela. Eta nik uste dut ez dala adin tarte baten kulpa ez errua ez. Nik uste dut badauzela bai gazteak, bai helduak, bai jubilatuak, bai aurrak gauzak ondo egiten dituztenak eta beste batzuk txarto. Uste dut pertsona bakoitzaren kontua dela, ez adin tarte bateko kulpa. Alde positiboa ez bizi izanak koronavirus aukitzia. Pandemia guztitik atara dutena positibo izan da, igual egin ditugula gauzak lehen igual ez gendula hitzen, ez? Adibidez ni gauza asko gurasuekin. Ez gaude geratzen lagunekin eta hola, gu bakarrik isa azteukara guztiak gauz gurasuekin, orduan, ni hori ona atara dut. Oraingo momentu honetan, batetik daukagu nekea, neke izugarria pilatzen dugu, eten gabe ibili gera epe ertaineko planak egiten, eta hirugarren olatuaren ondoren ikusten dugu ilusioa ere falta dela planak egiteko. Eta nik uste dut hori gakoa dela. Ilusia galtzen dugun momentuan planak egiteko, hor kezkatzeko nik uste dut arrazoiak daudela. Nekea nabarmena da eta arrazoizkoa da, eta egia da etorkizuna ez dela bat ere argia. 2020ko martxoan koronavirusaren Errusiar mendian igo ginen. Emozio handiak bizi izan ditugu, gora eta behera. Nora iritsiko ginen jakin barik, argi bila, nekaturik. Urte bete pasa ondoren hasi dira iristen lehen txertoak. Datuek behera egin dute eta murrizketak leundu dituzte. Udaberriaren atarian hasi da loratzen itxaropenaren hasia. Piztu dezagun ilusioaren argia.